Iritsi da munduko kopako finala, igandean jokatuko dute Frantziak eta Kroaziak. Frantziak bigarren izarra nahi du paparrean eta Kroaziak lehendabizikoa. Badirudi itxura guztien arabera behintzat Frantzia dela irabazteko favorito, batetik freskoago iristen delako igandeko finalera, ezta, izan ere bere kanporaketak arauzko denboraren barruan gainditu ditu, final zortzirenak, final laurdenak eta final erdiak ere. Bestetik, eskarmentu gehiago dauka alako partidak jokatzen, hirugarren munduko kopako finala baitu, eta bestetik, txapelketa aurrera joan ala, Frantziaren itxura sendotzen joan delako, ezta, jakindu bere arerioen jokora moldatzen, eta gerora berea ezartzen. Gainera, goi mailako jokalariak ditu, atean Lloris aipatu ezakegu, atzean Umtiti, zelai erdian Pogba eta Kante, eta aurrean, zer esanik ez, Griezmann, Mbappé eta Matuidi hirukoa. Baina horren aurrean, Kroaziaren ilusioa dago, lehenengo finala izango du Kroaziak igandekoa, eta horrek beti sortzen du zirrara eta motivazio gehigarri bat, ezta. Eta aipatu dezakegu hala ere kontrara edukiko duela nekea, ezta, izan ere Kroaziak bai final zortzirenak eta final laurdenak penaltietan gainditu zituen, eta finalerdia Inglaterraren kontra luzapenean. Beraz, neke gehiagorekin iristen da, gainera egun bat beranduago jokatu zuen finalerdi hori, asteazkenean, eta hori azkenean halako txapelketetan amaieran behintzat nabaritu egiten da. Eta bestetik esan dezakegu hala ere, aipatutako ilusio horrez gain, arantza bat ere kenduko dutela Kroaziarrek irabazi ezkero. Izan ere, Prosineski, Suker, Boban eta Enparauek 1988an lortu zuten balentria gainditu dute, ordukoak finalerdietara iritsi baitziren, baina orain biribildu egin nahi dute. Eta arantza kendu zergatik, orduko hartan, finalerdian, Frantzia izan zelako Kroaziari irabazi ziona, eta beraz arantza hori kendu nahiko dute. Gainera esan dezakegu Kroaziak beti izan duela izaera lehiakorra, ez da beste kirol batzuetan lortu ditu tituluak, bai saskibaloian, eskubaloian, tenisean, eta tira oraingoan futboleakoa lortu nahi du. Partida zelai erdian erabaki daiteke, ikusteke dago zein izango den nagusi, Frantziaren fisikoa, edo kontrara, Kroaziaren irudimena, sormena eta joko bizia, eta zelai erdi horretan bere joko moldea ezartzen duenak asko izango du irabazita. Eta gero ere, aurrealdean goi mailako jokalariak dituzte bi taldeek, Kroazian Mandžukić eta Frantzian Mbappé eta Griezmann, eta haiek ere edozein momentutan partida erabaki dezakete.